Jaunaren gorputza. Jaunaren gorputza. Ez. Jaunaren gorputza. Izkia jota da, ez jota. Nola? Jaunaren gorputza. Habe, hartu eta Juan, favorez. Joan esaten da. Ilara sortzen ari zarela, venga. Ez protestatu, Ongi esan arte, naiz mugituko. Nik beti jauna esan dut. Jauna esmakezu modernoa da. Modernoa. Jota beti izan da jota. Jaio, juie, jaia. Ja, ez da, bien, alde menik. Ez, nik jaun hartu nahi du. Nik jauna mango dizut. Jainkoa? Gauza bera da, jauna bakarra data. Itxan eska. Bai, arazo bat daukagu. Etor zaitezke? Ados. Nori deitu diozu? Zalantza non, Euskaltzaindia han. Euskaltzaindiaren zalantza argiketa zerbitzua. Eguneko 24 ordutan. Zein da zuen larrialdia? Jaunaren gorputza, ala jaunaren gorputza. Beno, Euskaltzaindiak euskararen bateratze prozesuaren mesederako alfabetoko 10. hizkia jota deitzea gomendatzen du. Hala ere, jota ere erabil daiteke. Beraz, nahi duzuen bezala jauna edo jauna. Bani jaunaren gorputza mango dizut. Baina, euskararen maila zainduetan, jota gomendatzen da. Beraz, Elizan, jauna. Aizu, eta zergatik ez dituzu hostia bat ematen? Jo, egin oso! Ez, jo egin zaitut.